Haupa zuek. Ez. Sentitzen dut, baina ez. Gure letretan, gure hizkuntzan ez daukagu Shakespearerik, ez daukagu Goetherik eta ez daukagu Cervantesik ere. Eta gure letren historian ez da Rimborik etorri mozkortuta eta gure Virgilioak. Ai, gure Virgilioak. Aiziak eraman zituen ezkurra artera. Ez edukitzen hasita ez daukagu koliseorik ere. Egia da Azpeitialdian eta Baztanen baserri polit batzuk eta badauzkagula, baina ez daukagu Alambrakoa bezalako eraikinik. Eta ez zitzaigun okurritu Machu Picchu bat eraikitzia Urbasan. Edo piramidiak egitia Bardeetan. Aitor dezagun. Gure historia derrotaz josia dago. Gure errege eta tropak eskasak ziren ziaro. Akaso ez genuelako gure lurrak defenditzeko eduki Don Quixoterik. Pena eman dugu. Eta pena handiagoa ematen dugu ustez. 768 urtean irabazi genuen batalla bakarrura etenik gabe gloriatzen. Orreagan! Gure herria txikia eta simurra. Gure herriaren historia ere txikia da eta txikitua. Gure hizkuntzaren eta literaturaren historia ere txikia da. Txikia eta simurra. Ez dizuet erakutsiko, baina gutxi gora bera. Nire zakila bezala. Txikia eta simurra bai, baina zindagit ondo betetzen dituela funtzioak oro. Eta maite dudala jolastia berarekin. Gure literatura txiki eta simurrarekin bezala. Machu Picchurik gabe ere berdin flipatzen dugulako triku harrinekin. Gainontzean gure literaturaren osasuna ona da. Ez diote atzeman tumorerik gutxienez eta dagoeneko egin dizkiote arrue ikerketa batzuk eta 5 mapa soziolinguistiko. Hori bai, azaleko arazoak dauzkata digestioak astunak egiten zaizkio sagardotegitik bueltatzen denean. No te jode. Halare, gure literatura txikila da eta beti bizi da aldameneko literaturei begira eta horregatik erortzen da batzutan depresio aldi batzutan eta horregatik etorri zitzaidan aurrekoan eskaka ia egingo denizkion konstelazio familiarrak. Izan direna garelako,
niri etzait kasualiadez gelditu txirula arpegi hau. Izango nuen arbaso txistulariren bat. Eta idazten dugu idatzi zutena ere. 1555 urtean Bernard Etxepareren gandik hasita. Eta gentiletan izan baita eta baita zientzia guztietan letratua hundirik miraz nago jauna nola bat ere ez dena saiatu bere lenguaje propiaren favoretan euskara zerbait obra egitera eta izkributan emaitera zeren ladin publika mundu guztietara bertze lenguajeak bezala hain eskribatzeko dela miraz nago eta kausa honegatik gelditzen da bataturik ez erreputazioen bake eta bertze nazione orok uste dut ezin euser eskriba daiteiela lenguaje hartan nola bertze orok baitut eskribatzen berian nola bertze orok baitut eskribatzen berian eta zeren orainzuk jauna noble eta naturazkoak bezala baituzu estimatzen goratzen eta horatzen euskara zuri neure jaun eta jabia bezala igorten dara uritzut euskarazko kopla batzuen ignorantziaren araura zeren jauna haiek ikusirik eta korrentzituri plazer duzun bezala irudi bazautzu imprimi erazi ditzazun eta zure eskutik orok dugun joi ederra imprimaturik euskara orano izan ez dena eta zure atxe honetatik daiti naitzinerat aumenta kontinua eta publika mundu guztietara eta baskoek bertzek bezala duten beren lenguajean eskribu zerbait doktrina eta plazer hartzeko solas egiteko kantatzeko eta denbora igaraiteko materi eta txinen direnek gero duten kausa boroaren avanzatzeko eta obligatu diren guztiak jainkoari otoitz egitera izun mundu honetan prosperoki bizia eta bertzian Alferra, La Paz horria, Alfergoroza, Arrautz handia, Bandioa, Fotot handia, Pirik handia, Galtza handia, Ibela handia, Euskabillo handia, Lampuskerra, Obispo!
Euskaldunak zerbait baldin bagara, zintzoak, hitzekoak eta langileak gara. Gure herri txiki eta simurtu honetan aspaldi da Alferrari gerra deklaratu geniola. Aspaldi da Alferrak sorginekin batera erre genituela. Errukirik ez Alferrari, ez da inetarik ere. Alferra beti baitabil sudurtzuluak garbitzen. Alferrak alferrik baititu eskuko bost behatzak. Alferrak nuna izaten baitu mina. Alferrak gaizki ikusitako kaka pusketak dira. Gaizki eziak zornez beteta dituzte birikak eta olioa beharrean, odola beharrean, olioa dute zainetan. Gure letren historiako libururik importanteenetakoari Gero izena jarri zitzaion. Gauzak gerorako uzten ibiltzeak kalte egiten duela erakusteko 1653an. Geroa Alferraren leloa baita edo Axularrek esango zukeen moduan. Hainbeste gauza esan zituen. Naki Alferrak ezpeitu behin ere jaiten egun. Beti gero, beti bihar, eta beti luzamendu. Egun batez konpainia on batean Euskaldunik baizenetzen lekuan nengoela ekarri zuen solasak Izan zen perpausa ez zuela deusek erean bat kalte egiten Arimarako eta ez gorputzerako ere nolaitekoen geroko Egunetik egunera biharretik biharrera luzatzeak Egunetik egunera biharretik biharrera luzatzeak Eta onzatek eiela gauza honetaz Liburu jo baten guztiz ere euskaraz baizik etzakiten entzat egitea Eta hartan gero dioenak bego dioela erakustea Gero dioenak bego dioela erakustea Konpainia berean galdegintzen berehala Ean hori eman eizeikan liburuaren egiteko kargua eta Bertze guztien artetik hasi zeizkidan niri neronia ditzera emaiten lehenbizian keinoz eta jeruz eta azkenean klarki eta agerriz Nik behar nituela egiteko hartan eskuak sartu Ordea nola ez bain nintzen neure buruaz fida Desenkusatu nintzen albezan bat begazteiz Gero dioenak bego dioela erakustea Gero dioenak bego dioela erakustea Baina Alferrik zeren aizinez
eta batetan lotu zeizkidan, non ez erraiteko bide guztiak ertsi baitzera uzkidaten, eta hala deliberatu nuen, buruera gozkarri bezala liburu jo baten bipartetan partiturik, gero unen eitera. Gero dioenak, bego dioela, erakustea, guazen gazteiz. Gero dioenak, bego dioela, erakustea. Munduko euskal alfer guztiak. Batu zaitezte! Batu zaitezte! Lanak ez zaituzte libre egingo. Abolitu dezagun lana. Eta maitasuna. Maitasuna izan dedila argia. Argi bakar. Hoien artentzat izan zen bezala. 1657an. Gauik egunik ez dinatunik, ireki ezpaniz argia, ireki ezpaniz itxutxaniz, zeren bai zene argia, ireki da aldiz, bederak aldiz, bazterlekutan baturik, nunbait banago, nunbotzenago, ez errege gertaturik. Lagun artean, elnadinean, elaketan erogoan, ez nun dostatzen, ez nun mintzatzen, beti autogoguan. Beti autogoguan. Nik dudan lana ez zinerrana, zerko jentatu da nigatik, enei xileta maiz pentsaketak. Eona ziotxan nigatik. Gauik egunik, ez dinatunik, ireki ezpaniz argia, ireki ezpaniz itxutxaniz, zeren bai zene argia. Gauik egunik, ez dinatunik, ireki ezpaniz argia, ireki ezpaniz itxutxaniz, zeren bai zene argia. Gauik egunik, ez dinatunik, ireki ezpaniz argia, ireki ezpaniz itxutxaniz, zeren bai zene argia, zeren bai zene argia, zeren bai zene argia, zeren bai zene argia. Kadran horratzak, burdinait latzak, kuki eta bustan mea, zuzenan ara eguarditara diadukan punta. Xea nik ala, tiraz bezala, ikitxoz geroz bihotzean. Hiri gorputzez beti oroitzez, narrain baitere lotzean. Bana erabe, estalirik gabe, dina eta argia, txitera iritxirira, lekuak edira, jente biltzera zitera. Behaziganik egitadanik noiz nakidan adakidan, ginetan nura, bordelekura, eta ian batakidan. Gauik egunik, ez dinatunik, ireki ezpaniz argia, ireki ezpaniz itxutxaniz, zeren bai zene argia. Gauik egunik, ez dinatunik,
Ireki espaniz argia, ireki espaniz itxutzaniz, zene bani zene argia. Oh, yeah, nart, Vega Gasteiz, oh, yeah, nart, oh, yeah, nart, oh, yeah, nart. Oie nart, 17. mendeko xuberotarra, politikari, historialari, legegizon eta artista. Ala diote liburuek, eta ala dio Wikipedia. Wiki, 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 wiki. Poeta, legegizon, historialari eta artista, baina seguru Oien Artek ondo egiten zuela pelotan ere. Kontua da, gure Oien Art, xuberotarra, Nafarroako Kontos ganberan aritu zela ikerketa lanetan. Harik eta Nafarroako errege ordeak, Harik eta Nafarroako errege ordeak bota zuen arte. Zergatik eta Nafarroako inbazio gaztelarraren inguruko informazioa biltzen ari zelakoan. Zenbat barzina historian, zenbat historia barzina. Oien argaixua, ez Twitter, ez Facebook, Nafarroatik desterratu alangabeziara, profil bat izan balu sikiera, LinkedIn. Kontua da gure herri honetan beti egon izan direla bi bando. Oinaztarrak eta ganboarrak, atletik zaleak eta real zaleak, kalimotxo zaleak eta zerbeza zaleak, karlistak eta liberalak eta noski, jelkideak eta atxeberua. Bilintz etzen HB-koa. Bilintz liberala zen irabazleen bandokoa. Baina gerra bukatu zen egun berberean. Hil zen Bilintz. Triste bizi naiz eta hilko banintzobe, baukat bihotzian hainbat atxekabe. Maite bat maitatzen dut, baina naren jabe, sekulan izateko esperantzik gabe. Sekulan izateko esperantzik gabe, sekulan izateko. Aitor dezagun. Irakasleak ondo bizi gara. Bueno ez,
Irakasleak oso ondo bizi gara. Gabonak, aste santua udara. Aurten noa jongo gea oporretara. Beti bezala, entzuko dugu guregatik esaten dutela. Irakasleak zuek bai bizi zeatela. Jendeak ez dakiena da hizkuntza teknikariak bizi garela hobeto askoz. Klase orduen ordez apropos, ulibarri.infon sartzen gara gogoz, ikastetxean euskara indartzeko asmoz. Eta denok, aitor dezagun denok, teknikari denok hartzen dugu poz, libratzen garelako ordu batzuz behingoz, granoz eta orgasmoz betetako ikasle panbos mordoz. Me cauen sos. Eta guk, teknikariok nola dena badakigun eta nola badugun soziolinguistikaz nahikoa ezagupen, irailean hasten gara datutegia erantzuten. Esateko ze arraio egin behar dugun aurten berritzegunean belarritik tira ez diezaguten. Eta bide batez, ea irakasle guraso eta batez ere ikasleek euskaraz egiten duten. Pentsatuz, gaizki esango dut baina, ze hostia egin beharko genuken euskarak eskolan ere jarraitu ezan bizirauten. Eta bide batez jake denak zeaten irakasleak hemen. Zergatik hainbeste azterketa, suspentso, bronka eta negar, eskolak ezaldu ba zoriontsu izaten erakutsi behar. Zoriontsu izaten erakutsi behar. Ni euskaraz naiz hemen eta orain, nire orbain, nire doain eta nire izerdi usain. Bai, ni euskaraz naiz hemen eta orain, eta benetan diot, euskarari gabe ez nintzateke zoriontsu orain naizen bezain. Eta zaila egiten da euskararekin egiten ari garena miresten, formalidadean eta diskurtsoan ari gara terrenoa irabazten, baina etxean problemak ditugu arnasari eusten. Alferri gabiltza kanpo eder eskaparateak ederresten. Ez badugu garena hizkuntzak ematen digula lehenesten. Baina nola oraindik asko horretaz konturatu ezten, guk hemen gaudenok izan beharko dugu eragile eta ezten luzaroan segi dezagun euskaraz eta euskara amesten. Baina esaidazue, nola euskaldunduko dugu ba eskola, lortu genezakeela ere ez badugu sinesten. Gure konpromisoak izan behar du tinkoa, gurea ere bada erantzunkizun politikoa, linguistikoa. Horregatik bildu gara hemen 500 lagun, 500 argi, 500 bihotz. Eta denoi egin nahi dizuet hots. Eskolara itzultzean bihar ezpada etzi, sinetsi, zuek bezala lanean ari garenak ez garela gutxi. Eta sinesteak bai baitu garrantzia, gu ere bagarela superpotentzia. Gurea erokeria bat da, erokeria ederregiak ezurra izateko eta bidaia lagun nahi zaituztet nik, alboan, gogoan, elkarren abaroan. Geroa euskaraz behar baitugu argizta. Izan gaitezen 500 lagunak, 500 bihotzak, 500 argiak, baikortasun txispa. Izan gaitezen normalkuntza teknikari eta ilusionista. Etxepare rap. Euskal Herrian euskaraz. Azkena, gunei badugu bakarrik izango gara, edo ez gara izango. Letra hau ezautuko duzue, eta estribilua zesanik ez.
Euskal Herrian euskaraz, nahi dugu hitz eta jolas, lan eta bizi euskaraz eta hortaragoaz. Bada garaia noiz bai dezagun, guda hori galedo irabaz, zabalbideak eta aireak gure hizkuntzak ardezan arnaz. Euskal Herrian euskaraz, nahi dugu hitz eta jolas, lan eta bizi euskaraz eta hortaragoaz. Ia estribilua. Euskal Herrian euskaraz. Besarkada bat, Nafarroako eta iparraldeko eragile guzti ere, hemen ez gaude deno. Euskal Herrian euskaraz. Euskal Herrian euskara, Euskal Herrian euskara, hitz egiterik ez bada, bota dezagun demokrazia zerri askara. Geure harima hiltzen usteko, bezain odol galduak ez gara, hizkuntza gabe saia zuen, ola irtengo naizen plazara. Euskal Herrian euskara, hitz egiterik ez bada, bota dezagun demokrazia zerri askara. 500 lagun, 500 argita, 500 bihotz. Euskal Herrian euskara. Deno bat. Euskal Herrian euskara. Euskal Herrian euskara. Euskal Herri euskalduna, irabazteko eguna, pazientzia herre aurretik behar duguna. Ez aldakizu euskara dela, euskaldun egiten gaituena, zer Euskal Herri litzake bere hizkuntza ere galtzen duena. Euskal Herrian euskara. Euskal Herrian euskara. Euskal Herrian euskara. Euskal Herrian euskara.